Venga, zabaldu ondo. Zabaldu, dena topatu behar dezute. Gero, garengo izu tomatea bota, lasai. Oso ondo, eta bota. Eta zabaldu. Oso ondo, Amaia, fenomeno. Pizkar gehiago. Botako dizuet orain tomatea, pasio. Borobila jarriko ditu, bale? Oso ondo. Guk egingo dugu. Venga, segi. Venga, hartu gazta. Asko, Alex. Venga, gehiago. Txoin. Zeitu Amaia. Ba, egin. Hartu eta egin. Egin. Ze polita. Egongo da mundiala. Bueno, Aupa, txalo! Esan, arrivederci!